Nik estimulagarria atseman dut, hainbeste partairen ikustea eta nazioarteko partaideak bat ditugula hor. Gogoa emaiten du parte hartzea eta geroari buruz lan egiteko prest eskual kultura eta eskuara hedatzeko frankofonia eremu horretan. Gure heinean ikusten duguna da justoki administratiboki ezagutzen dugula Frantzian pasatzen dena, kultura mailan nola antolatua den zentzu batean, eta hortan ea Zakolo Bazko hori laguntzen aldugun olako sareetan sartzen, olako instituzioetan sartzen, ulertzea haien funtzionamendua eta zeinetan eragiten ahalko dugun. Hori da gure lehen misioa, ustez hor. Bereziki guk identifikatu duguna da literatura arloan, badira gauzak egiteko, eskual literatura hedatzeko frankofonia eremu horretan, eta gure posizionamendua ikusten dugu interesgarria. Bitartekari edo berme edo ate bezala ikusten dugu gure lekua. Hasi behar baita zerbaitekin, literaturari pentsatu dugu, bereziki aipatua izan da itzulpena eskuaratik frantsesera beharko zela egin, eta guk berdin identifikatzea eta formatzea itzultzaileak iparraldean horren egiteko, hori izaten ala aukera bat, eta ere nola gure sareetan, frankofonia ez baita Frantzia baizik, gure sareetan irekitzen aldugun beste aukerarik eskual literaturaren ezagutazteko, pentsatzen dut Afrikari adibidez, ez da aipatua izan, mena holako aukerak izaten aldira, han baititugu harremanak unibertsitateekin eta bar. Zakolo Bazka.